Gu egunero ari gara lanean, bai diputazioan, bai batzar nagusietan beste eredu ekonomiko berri baten alde, orain artekoak porrot egin duelako eta krisi latz ontara ekarri gaituelako. Horretik, koherentzia gaitik, hementxe gaude langileekin, eskubide guzti horiek urratuak izan ez daitezen. Aldiz, esan behar dugu beste alderdiek, negozioen alderdiek ez dutela nahi izan hemen egon gaur langilegoarekin aurreko eredua bermatu nahi dutelako, aurreko porrot egin duen eredua defendatzen dutelako.